Beitu, zer nolako sakramentuak dagoeneko jakingo zue, ze prestatuko duen, ezta? Babarrunear batzuk, ezta? Ba, mode. Eta gainea, maixu batekin, hemen dagau Juan Mari, Gasteiz tabernako, nagusia, eta undoko babarruna egingo ditugu, elkarrekin. Bota bostekua. Haupa hi, eta haupa zuek. Bueno, lagunak, badakizue gaur, eundoko babarruna egingo ditugu, Juan Mari, sasoia babarruna gateko urte guztian dagona, ez da? Edo zina sasoien. Urte guztien. Unena, negu aldean, ospizkeito. Negu sakramentuak, fundamentuakin jartzeko, ez da? Vale. Adi lagunak, saio paregabaiak hau, babarrun mundiala egingo ditugu, eta aldi berian ebai, arrozez nebat, glaseatuta eta krematuta. Adi lagunak. Bueno, lagunak, oantxe esango digu Juan Marin nundik noa ebiliko gehan babarruna prestatzeko garaian. Bueno, babarrunak beratzen jartzea alditugu beti. Ez. Aurre aldea, oandik humeda asko eugitzek eta nizti beratzen jartzen. Vale, oza, freskoa limadia ez du beratzen. Ez. Hori bai, zarra lehen gortekoak ematen baz eskiutek, oiek igual. Hoi bai, Vale. Orduan, babarrunak nola jarriko ditugu kasuelan martxan? Kasuelan jarriko ezkio, jarri kasuelan urekin, hiru behatz ure, eta tipula bat txiki inda. Txiki inda. Zeiten dek, tipula gorriak garrian ikasu honetan, ze gorria proposa, txurilla nahi izatek, edo... Ni gorria nahi izatek. Ni gorria nahi izatek, bikain. Vale, eta hori? Hori, eta olio oliba eharba kutsarga bat botago zio. Vale. Eta jarriko jo, irakiten. Eta? Irakiten azteanen, beste 10 minutuko jo irakiten, eta gero ja pasako jo, su bagua jun. Vale. Untzalai, pixkana, iten. Vale, oso ondo. Bueno, asa iteko garaian, nola iten deki? Asa gustatzeiak txiki inda. Txiki inda, oza, pikatu iten dek. Pikatu iten. Pikatu, eta hori ere berdin. Urekin jarri, olio pixkat, katza, eta egosten utzi. Ben egosteanen, orduan bai, batzurekin refrito botako zio. Vale, batzuia refritoa, ospin pixka, limoi pixka, batzuia eta listo. Batzuia eta jespa. Batzuia, olio virgina eta vuelta. Bikain. Geo, leheno, garai baten beti izateguan, babarruna egiteko garaian, batxoixua barroa, zarezkiak barroa, olki barroa, koipe gehiagi, ez da? Gaur egun dena aparte egite, ike reportaian erakutsi egun bezala, ez da? Nik aparte egite. Bazagit leku batzu badu dela, Bizkai alden, ja barroa sartzeula eta kriston koipe biloa. Horren jate gara egatzek oso pisutxo egatzek. Saboria bai, konzentratua bai, baina... Eta hori manik bai, horren zapore behar hartzeko da eta nitezkitanak aparte. Bai, txoixo aparte, olki aparte, eta txarrik ostillare aparte. Eta gero, nastu nahi dunak, nastu zala. Oso ondo. Ba, hola, xingo ju, eta gero, Ibarrako langostinua oso aproposa ditu, ez da? Hau gabe ezin de, hoi ez dela falta. Hoi ez dela falta. Oso ondo. Bueno, eta gero ingo deuna da arroz esniare bai aldi berian. Eta arroz esnia iteko, hemen dakau. Esnia, esne gaina, ingo deuna da. Jarri sukaldatzen arrozakin, eta botako jau kanela pixkat eta limoian azala. Hoire, ingo deuna da, subasuan. Behin, irekiten asteanean, subasuan utzi, eta egin behar duna da arroza risotu bezala. Arroza pasa. Batzutan esatu paia iteko aldente behar dugu bere puntuan, 20 minutu, hemen 30 minutu emango izkio, eta egin behar duna da arroza ez granu buskatu, baina bai iriki eta erdi puskauta geldiu. Eta, orduan, inda da honian ia bukatzeko, azkenengo 5 minutuen botako jau azukria. Azukria bota, eta azkenengo 2 minututan, ia inda da honian botako jau gorringo bat, eta gurina. Ingo jau risotto toke bat bezala emango zio, eta gero, hoi gutxi balitz, ingoitu ja ontzitan jarri, eta behin hotza daudenean, azukre pixka bota gainean, eta karamelizatu. Perfecto. Hola, kuruskari ugitzeko, krematuta, eta baurrunakin hasi, eta arrozakin bukatzeko. Bueno, martxak jarriko gea. Ze hasiko gaituk. Hauek,
egosten jarri, eta listo, hemen etzio lan gehiagi, ez da? Oidek. Asa pasakoit txikitzen guteko? Pasa. Venga, hemen nire kontu, hemen dakak organiko bota berbaek pusketan bat, eta nik azuelak hemen dikan jarriko izkit, eta dana egosten jarriko dugu. Bueno, Juan Mari, eta Gasteiz jatetxeko zukaldari jaiz, ire babarrunak ospetxu eituk, ez da? Zenbat sari irabazitako eiz? Ba, 6. 6 sari? 6. Eta hori ez dizuelako, usten urtero apuntatzen, ez da? Bestelak egin goituan da. Bueno. Kontatu ja nola eken pixkat txapelketatako dinamika. Dinamika dek apuntatzeiz, irabazteken urten, urrun urte izinek parte hartu, Vale. eta urrungo handi bi urteak apuntatzen maiz, ia directamente ustie parte hartzen. Vale. Bueno. Porque igual lista espera bazio, eta tanatzeko lekua etzio, baina irabazia balin maiz, bi urteak juteiz da aldek sartu. Generalmente izatetuk 22 konkursante, Bai? eta orduan, gehiago apuntatzen maile, Vale, jendeak jakiteko nundek hau Tolosan izate beti, ez da? Hau Tolosan, bai. Vale, Tolosan, eta Tolosako babarrunan txapelketa, ez da? Oidek. Babarruna Tolosako izan behar dik, bakoitzak bere babarrunan emateik, oan babarruna jartzei behaiek, nola ziek historia? Ez, hori izatek, produktoren aldetik irabaziun babarruna, haren babarruna, denak berdin egiteie. Vale. Iko izen guteiz, eta ire kiloko zakue, handaukek. Kilo zuen behar dek, zen bat behar dek? Kilo osoa. Kiloko zuen behar dek, Bai. vale. Bueno, kiloa jartzi eta nik kilo oso egiten. Eta besteken nik uste duenak kilo oso egiten. Vale. Eta adibidez, jarte zuean, asko ikuste aldan desberdintasun asko batek zebar aski botatze ditun, bestiak zeiteun, bata bestiak behira. Ba, egote jo, jendea behira. Eta, zer ikuste, azkenian hor askotan bai puntuatzeko lan naturalak izatia, ez da? Bai, Ez pigmento jakin batzuk, bestiak etxek izerrekin, baina hor babarruna bilatzen genien babarrun zapore bilatzen, ez da? Bai egutetxuk, bagarron zaporea, azala eta ondo biunta daun, Osoikan daun, grano osoi daun, eta bai, oide egituen valorazio. Anitetukenian, zeitetuk, etxen bezala, eta desberdintasuna notatek, saioek anitia, otxe nitien ohituta baldin hori leku zaldatzea, eta zua eta kasuela Ikea matek? Bai, kasuela neonik matit. Ikea matek kasuela? Bai, kasuela neonik matik, bai. Bai jartzeie ura eta bagarrona. Eta gero bakoitzek matei, nahi ditun osagaiak. Sakramentuak bai jartzen diagun hortan, o bakarrik bagarrona preset? Sakramentu itezkeo, geok, nola goizengo izkutekan, amaiketa egiteko. Vale, importante. Ona. Vale, bueno, eta geho, noiz hasitzan, bueno, ia ator albisturreko jatetxetikan, ez da? Bai. Horra zituan nire urratzak aurrenengoak. Zure guraso zekaten jatetxe, ez da? Bai, zaukaten herriko jatetxea, Bai. eta 27 urte egon joan, eta bueno. 27 urtean egon zian behaiek, zuk zen baten egon zian behaiekin. A ber, nik 25 urte ditula, nire arreba, beste bi arrebakin, Donostia etorri ginoan jatetxe monta ginoan. Vale. Eta orduan guraso handi 2 urtea jubilatu joan. Vale. Baina bitarten, umetatik, antxe, kalzuela artean amakin, herrita batzuite dizkian, barra bialtzen dintxoan, ni berzukalde jute dintxoan, aldintza hemen berrez barra, berrez zukalde jute dintxoan, beti zukaldeko saltxa gustatzeien. Da, hola xe, hasi, eta... Eta, bueno, gauza galdetuko zu, hau zein pikatu osua, erdila, o zen bat? Erdila nahikoa, bai. Erdila pikatuko txiki eta berta botako ja. Eta, zuen amak eta behek ekoizte zuen babarruna, o zuek nundik ankartzen zuten babarrun hori? Geoke ekoste ju, baina, a ber, ez dio... Daneatzako entzun ematen. Orduan, inguratago basarritoko eta ez dezu, bai. Vale. Zer gehiago jatezan zuen betiko jatetxe hortan? Babarrunak espezialidadia zala, baina ez dakit jendia arraibila, otxuleta, o beste entrante batzuk. Orduan, bai, basarriko jaskoa, oso zagoan, arkumea, otxuletak, lehatza, arraie lehatza oso... Lehatza gehiena. Nola prestatzen zenuten lehatza? Lehatza bai plantxan o baita reuzauta. La romana ez da, no. Bai, albar dauta, romana, ona. Bueno, nigo txikitu dit. Gatza guain botako zio bagarrunei pixka, gio botako zio bukaeran, ez da? Gatza beti bukaeran. Vale. Zeatik amotazago bukaeran? Zatik, horra izaukek, gatza egitezio bagarrunei alminio jatazi. Vale. Orduan, aurrenetik botako genuke,
atxu ginoake, almira datzen ingo zeuke, ba horrengo zeuke, dan lertu. Vale. Eta, igual, batzuk gauzatu gehi, baina generalmente ingo zeuke, como un pure. Orduan, ba horna, be alea oso egoteko, Gatzi gabe. gatzi gabe, xo egosi, eta ja behen ikusteken egosita gola, azkeneko 15 minutun, orduan bota gatzat pixat. Vale. Eta ikustek, ja salda kolo ezan, baina gatza botatzea genen, hor txetean ligatzek. Ligatzek eta txokolatia teatzeko horre. Oidek. Latzaek, Tolosako babarrunak ateatzen txokolate hori esatek, jendea esateuna. Ez, bakarrik dakar, menegua honetan, nola menegua, eta ze txokolate ateatzeko, krema bat ateatzeko, eharra. Bueno, eta hemen adibidez, txoixok egosteko garaian, oholki egosteko garaian, gatza puntxu bat botako zio, tanto bat, edo gatzi Nik etxio bat botatzen. Zate, generalmente beak nahiko... Etorzeitu ja prestatuta, ez da? Bai. Bueno, ingoiten nahi pixkar sokak endu hau, bat. Vale. Eta adibidez, Tolosako indabak, ez dia bukatzen, beti Tolosakoak dira, bado adibidez, baten bat, ez dakit, pinta labeza, holakon batera bitzea eta gastatzean ian guria, edo normalin iristea. Nik gazon ez bintzat, nik gazon. Tolosakoa, Tolosako bahornadek, esate jo, baino, kao, ez tek bakarrik Tolosaldeko bahorna. Ja, ekoizten dek leku gaiotan, eba, ez da? Oidek. Zati, aurtengo konkursone irazizin Oiarzorratek. Bigarrena, Zumaikoa. Hoi alde azkenen dek, Tolosako bahorna deitzei, baino be alegatik, Claro, bai, alian nungoa dan, eta... Alian nungoa dan, eta ekoiztu, Ingoie, Gipuzko alden, eozin legotan. Bai, hori esaten du, ez da, adibidez, a ber, geho, bagarruna Tolosakua, bai ite dala, goraka hasten da, ez da? Geho, bai, pinta labeza eta behian haste ditu, ez da? Osa, desberdinak, ez da? Zategu lan desente, mateula horreatik ane bai Tolosako bagarrunak, ez da? Loten jun behar dala, goraka in behar dala, eta gero kosetxa horakin da jasotzeko eskula balia, hau eskulana. Eskulana egin. Eskulana, bala. Bueno, hemen, ingo deuna da, porruan berdia pixkat moztu, porruan berdia jarriko deulako, uretan, oholkila horretan eosteko. Botako duen berdia, eta oholkitxo. Ni uste, gaur bat egosiko deula nahiko izango gala. Horrela, xe. Vale, txoixua egosten. Oholkila egosten. Vale, zai eskila jarriko eskitu. Igual bat triste gelditu nau pixka, no? Bi botako zizkio. Bai, bestela. Bi botako zizkio, hemen. Bestela. Hogeak gogin gato, gatza baino. Gio sobratzen ba, kroketa, ingo ditugu. Eta, beste honetan, zai eskila. Tortilla naharra gatze golki, Bai, ez da? Bai. Tortilla, invento erraek, Erraza, arrautzear batzuk, tortilla jarri, eta holki pixka bota, sobratu zaiguna, Koloria eman, eta zaporia galanta. Bueno, eta hemen martxan jarri duen ez dana, sakramentu danak inditugu, bitartian jungo ditugu ordizira, lasa arategira, sakramentuen bila. Guazen bertara. Kaixo Joseba, egun hon, Masi eta Eukene gara. Oraingo honetan ordizean gaude eta lasarategia ezagutzera joango gara. Bazen! Lasarategia 1953 urtean zabaldu zen. Miguel Lasak ireki zuen. Gu 3. generazioa izango gara. Beraz, negozioa ondo dijo eta denak gustoa gabiltz. Gu ezagunak gara ordizian, gu erabiltzen ditugun produktuak inguruan dauden baserritatik aukeratzen ditugu. Eta kilometro zeroko produktuak hartzen ditugu soilik. Produktu hauek primerakoak dira eta jendea badaki konfiantzako produktuak direla horregatik beti onera etortzen dira erostea. Horretaz gain, 1953tik Euskal Herriko txapelketa asko irabazi dira. Txistorrakoak, odolkikoak, eta horrek gure kalitatea hobetzen dagoela esan nahi du. Gure produktu izarrak da txekorra, gero ondoren daukagu etxean elaboratutako produktuak. San Jakoboak, koketak, katxopoak, almondigak, eta beste gauza batzuk ere ditugu, adibidez, oiasko saltxitxa, mingain negozia, eta nola ez, gure estebeteak. Txistorra, txoixoa, odolkia, mondejua. Bueno, orain badakigu babarrun janen garaie dala. Eta gu sakramentu batzuk erakutsiko dizkizugu. Hemengoak zoragarria dira.
babarrun jan on bat egiteko, gure babarrun kalitateaz gain, oso garrantzitsua da sakramentu kalitatezkoak izatea. Prestatu dugu hemen bodego txiki bat, eta oinerako txiko izkizuet beraien karakteristika. Hasteko hemen irugiarra. Irugiarra hobenetakoa da, zeren basetxerrikoa dugu. Txerri naturala da. Eta magro gehiena duelako zapore gehiago jarriko du gure babarrunei. Gero saietxak dugu, hauek ere basetxerrikoak dira. Gure inguruko baserriratik hartzen dugu, ikusten duzuen bezala, gizena dauka eta honek emango dio babarrunei bere gorputza. Ondoren daukagu gure odolkia hau etxean egiten dugu, berdurazkoa da eta porru eta tipularekin egiten dugu. Oso famatuak dira hemen Goierri aldean eta ezin da falta babarrun jan batean. Ondoren, txorizoa, errezeta hau, 1953 urtetik dago, eta txapelketa batzuk irabazi ditugu, eta orduan ezin da falta gure babarrun janean. Eta amaitu baino lehen, aholku bat zuentzako gogoratu, sakramentuak ez direla kozinatzen babarrunakin batera, denak aparte egiten dira. Eta besterik gabe, Lasa Arategitik jaso agur bat Ordizitik. Agur, naizen arte! Aupa Masi eta aupa Eukene, ze gauza txukuna eta esan dezuna, odolki gabe nola jango ditu bagarruna batzuk, gauza, igual batzuk ibaube, baina odolki ja beti, ez da? Odolki ja beti. Bueno, tango txoixua, bai, agin pixat, bai, esan deuna, baina, egia esan, sakramentu txukunak ebai eukitzia ze garrantzitsua da, ez da? Oso. Eta gero, gu hemen beti, bai, Bizkai alden igual arrozanak, gero, txorixua, txorixero gehiokin, baina gu hemen beti, barrazkina, ez da? Berdurana. Bai. Bueno, hemen txe, indeuna da, hauek atea, egosita zeudelako, akizu telebista magia iteula, eta hemen, ja behin martxa eukide gola, esan dezu, 15 minutu bat fuerte, ez da, ja hola, bolobiltzen danian pixkat, guain bera jetxi. Zeu txiko de berdibidian hola, o pixka bero? Pixka bero, vale. Ba, hone bitu, emeretzi daka, ingo deuna da, sortzila, adibidez. Vale? Emeretzitikan, sortziraino. Hola, txiri, tapakin hola, eta ingo deuna da, baita, arroz esnia martxan jarri, eta ingo deuna da, baitu, zun baratzu ja zurituko ituzu gero... Bai. Vale, eta hori egosten jarriko dugu, ezta? Bai. Egozi, geho zukatu, eta geho bai salteatuko dugu, ezta? Vale, hemen jarriko eta zantzako gura, eta zuek Gasteiz taberna, ondarretan dago, ezta? Bai, zenba laguntza hodetean, danien? 5 lagun. 5, vale. Eta, babarrunak ebai dia, zuen platerik arrakastatxuena. Bai, oidek. Segunetan izten dezue, ze gauza gehiago matitu zuen bertan ebai? Bueno, itxe egitegu astelenetan. Eta emategu, betiko kozina, bai, arraizopare famazak bai egiten. Vale. Eta go, bakailo tortilla, txuletak, basero jaizkoa, lehatza, rapea... Piskat iregurasok eta erakutsi ziren linea hortan, ez da? Oidek. Vale. Gero, goizta gau irikitzek, astelenik beti? Oidek. Igande gau eta astelena jai? Ez, igande gau hemen lan imarazio. Beti izak gelditzen, Imarazio gondo. Gero eta jubilatu gehiago, eta haiko horratzeko da barra imarazio, Vale, ala. Inimberko jugaztiak, ez da? Oidek. Bertan, jendiak gehore bai menua jatea jute, goze karta motakak, beti dana babarrunak aparte karta, aparte menu del dia, oze gauza gehiago? Bai, zakeu karta, babarrunatik aparte karta, eta eguneko menue baita. Bai, inguru, bai universitatek eta ofizinata asko zaudek, eta eguneko menu ere egunero motik. Perfecto. Zititu, lau aurrenengo eta lau bigarrengo, edo... Bai, batzutan 5, da... Vale, segun nola gatu dan, edo ze... Vale. Eta... Beti aukera, bai arrai eta bai aragi, gozak... Sopitan bat, ensaladen bat, edo arrozen bat, edo... Vale. Bueno, hau ingo deuna jarri martxan, baina ez zu askarrian, erdibidian, irekiten hasi baino lehenu ja botako jo kanela eta limoi pixkat, eta gero ja irekiten hasteanian, ja arroza botako dio. Bueno, eta babarrun eta voltatzen zuen etxian, babarruna dela arrakastatxuena, zenbat kilo babarrun erosiko dituko urtian? Kontu gate aldituko, urtiak ere aldatuko dituko bai, antzeko parezido biliko dituko? Antzeko parezido. Bai, Bueno,
Mordoska. Zer de, galdetzia hartzea izen bat ardi dazkan bezala, Bai, oidek. Vale. Mordoska eta itekenien adizi kasuela prepatzek, zenbat iteitu batea? Igual, gehiago gustatzen zaik 2 kilo eta 2 kilo, o 6 kilo iteitu batea kasuela hundi baten, o nola kudeatzeko? Ez, generalmente egiteit, 3 kilo tardi, 4 kilo. Eta nahi goit, 2 kazuletan din. Vale. Ose, bueno, kazula goitzen, 3 kilo tardi, 4. Vale, oza, media horri da kakartuta, ezta? 4 kilotik gora ja... Zari, ba horre egon berdik, suelto. Vale. Kazula ez dik itxota egon behar. Vale, dantzan ibili behar diko, ezta? Bestela ordutxe bat egitezekea, pure masa bat egitezeik. Papilla egitek, ezta? Oidek. Claro. Eta adibidez, hor lagatzituk, gio, subazioan jartzek, eta 4 ordu niteituk, 3 ordu terdi niteituk, o 6 ordu ja ordu hartutaka, konometra biteituk, o probatzen jutea, izo nola itendek historia. Generalmente, a ver, muitzekenen, txikun takera mateiok. Nola edan soltatzen bere... Freskoa dan nen, 3 ordu eta 4 ordeetan indazio. Vale. Mendiak aurrea, ba horna sekatzen dikoan bezala, beti denboa eixo beharrik. Vale, mendik aurrera. Eta adibidez, hor bazio jendiare bai teknika bagarruna bazion sartu o kongelatu, geho ez lehortzen juteko, zuek betiko martxan, ez da? Vale. Horraun teknika dek, ba horna bitzeenen geho kongelatu. Berrita 8 orduan kongelatu. Vale, pipilen bat, bestia eta bakteriak oso bestela geho bitxo itezei joketa. Lehen garai bat emotzen, haus batzu botatzen. Oso zapore eta etzain, legala maita zaila botatzea. Eta itana, errexena. Bai, ulertzei, zabatutan zapote barruan, da zateko, bizidunak zeudek, ozea, hasiek hemen zulo egiten, eta orduan, izoz gailuak iteikenak hori... Hor, arrautzen babarin mago lokesea, iteik akatzeik eta... Ze hona, vale. Eta ez dik, anizak izan esela, ez da gutxuera bera, ez da kongelatu inberdala, hiltzeko. Kongelaratik berrita 8 urtean pasatagoan atea, eta urte guztio bat. Eta goiak kanpuan. Zeindek sasoia gehiena saltzen dana? Adibidez, bueno, noiz jendiak bahorrun gehiena jateuna? Bahorruna, bahortxe, ia... Errega horrek, bai, eguarri horretik hasi eta otxaila bitarten, otxe, zetek. Vale, oza, bai dekela produktua jasotzek genian, udazkenian jaso, eta orduik aurrea ja, jendia azte jaten. Gu urte guztien jatzen. Zuek urte guztien jatzen. Udane bai jendia gute bagarruna batea, bai, eta kisto sorpresa, zetu gaine. Bai, Igual, kisto meroa, eta gaur ezala dugune izango, eta kazulka pregunta, ba horri behikatu dugu. Eta asko igual, Zai, moskea bat, nola ike barroen... Hola xeto bat, hola? Eta hau ezindek 2 minutuan nire. Hau, bedon baberdik. Eta, bueno, gaztazia seinale hona izatek, ez da? Oire. Bueno, hau, hasi zaigu irekiten, eta arroza botako jot. Ze, hori zein bere, xerretan edo nolo? Xerretan ingoit, eta... Vale, eta gero salteatuko jo esan dugu bezala, ez da? Pixka refritu hain, eta gero asa berta botatzeko hori asan gainea, o nola egiten? Hau, refritu asan gainea. Asan gainea, vale, bikain. Vale, nahi baik hemen utziko plater txiki bat, eta ja mostuta utzizek hori. Vale, bueno, plater txiki bat edo. Hemen txek, mostutzen baitu, berta mota, eta listo, vale. Bueno, badaki zure, baratza salia baseala, eta bakazula zure baratza, eta egitze zeala, ez da? Bai. Zer landatze zu bertan? Iteit, gara itxu zen, hemen diagurra ingoit, oan hilarra. Bai. Ondire bai. Vale. Eta gero, bai tomatea, asa, de todo egiteit. De todo, eta hoi dana zeitek, gero, gazteiz jatetxea eman, edo etxeako iten dek, o launetako, edo... Etxeako, eta gero, laurentzate bai, eta gero, gehien bat, gazteiz tagarrako. Bai, tomate garaiek, eta jarrak, eta... Zona, etxeko tomatia okitzia, gure aitan baserrin daiteu tomatia, eta soberan hor tope da honian, asko etxean jaten duzu, asko geha, baina momentu baten azteken nien ua botatzen, o hasi berra izan, banatzen, jatetxen ateatzen, o tomate saltzaiten, Oidek. Aladek. Bueno, hemen dana martxan zekau, Hemen, guain, garrantzitsua da, hemen irekiten asteanien esnia, botatzen jo arroza, eta hasieran pixka moitzen ibiltzen geha, peauta ez gelditzeko gazpin. Hori bai, geho beha blu asteanian, 3-4 minutuan behin bi buelta manda nahikoa. Go hemen, garrantzitsua. Ni Roberto Ruiz launa hit, beha izatu pekatu dala, hemen kutsara basartzia, ozeo zesartzia, moitzen azteko, ez da? Bai. Bai, ez da? Obe esartzea. Obe esartzea, hola iten bai, eta behi moitzen baituk, nahiko, ez da? Azte baitu goiara sartzen,
ikutzen babarruna, txa, adio, betik, adio, adios, adio, adio, eta ama bostaldi sartzen mazu, bagina bagarrunan buskatzen dira, eta... Bai. Gero batzuk badaka, truko batzuk hor, igual ez bazaizu esan deun txokolate hori, krema hori ondo atea, batzuk atea eta birrindu eta barroa sartuta. Hori, katoko libre, hori gaizkiatea zaikela, eta... Hori, hobea berriz astea. Hori berriz astea, ondo. Hori ere baik hemen batzuk egiten duena, igual, sakito bat bota, eurile arrazekau gaurre. Sakito baten barruan sartu barazkik eta berta bota, eta gero barazki hori bai trituratu eta berta bota, hori ere, oso ikusi eta entzundako izango, zara asko, ez da? Ikusi izan duen eta entzun baina, nik sekulan ez gurasokin da ez nik. Zertako hainbeste lan hartu, hor bakarrik utzita earkiten bai, ez da? Bueno, Juan Mari, hau zen musiak? Earkiziak. Baldua, ondo. Bueno, hau earkituan ez, hemen txegeldu pixka kontrolatzen, hemen pixkaterein noiz behinka, hemen parega vuelta eman, eta hau egosten bada, atea ingo dugu. Eta bitartiak jungo gea, zeirainea, eta ikusiko zuen, arroz ez ningo dugu, beste erabatea. Guazen ikustea. Kaixo, zerainen gaude? Mandio taberna erakutsiko dizuet, Marilu naiz. Orain dela 4 urte udaletxeko taberna hartu gendun, eta alabak laundu ziten asko, gero jende hartu deu, eta hemen, seitzen deu. Hasieran bokatakin hasi ginean, gero plater kombinatuk sartu genitun, eta lan asko egiten deu, lehenengotik geroa. Tabernaren izena, Mandio alentzen, baserriko goiko partea, eta hau ukulu bat zan, eta horti datorri zena. Orain sukaldera goaz, eta postre oso goxo bat prestatuko dugu. Gaur arroz esnea prestatuko dugu, eta arroza, azukrea eta esnea berdia. Kantitateak oso garrantzitsua die. Die 100 gramo litroko azukre, eta 210 gramo litroko arroza. Lehenengo pausa da, esnea irakiten jarri, nahi sukalda asko gustatzen zait. Errezeta hau, Katarina Goia, liburutik atera non, eta gero nerera jarri pixka bat. Ez da kanalai botatzen, bota daik, baita. Baina nerera kanalai gabe da. Irakiten daunen arroza bota, eta guain bueltak ematenen zeitu behar dugu. Sekretu arrozesnea ondo gelditzeko da geldi egin, eta bueltaka, bezeroak ondoko herritako, Donostiko, turismo asko dago, eta jende etortzen da minak ikustea, hemengo minak ikustea, eta hemen bazkatzen du asko. Astean zehar, menu geukitzen ditu, eguneko menue, plater kombinatuke bai, eta gero, aste bukaetan plater kombinatuk atope. Eta zeraingo eskolako umek onuz etortzen die bazkatzea. Esnea loditu da, eta ja azukrea botako digu. Nahastu pixka bat, eta ja bukatuta dago. Ordu tardi onda, eta ontzita sartuko dugu. Arroz esnean aparte egiten dugu flana, gaztatarta, jogur krema. Nei erakutsi ziten, Donostiko aldezarrela nahi non, eta hango emakuma batek, Juanita Aranak, erakutsi ziten almondigan errezeta. Han exito handi ez zeuken, eta hemene berdin. Hemen dauko arroz esnea prestatuta, eta hau dastatzera, nahi badezue etorri Mandio tabernara zeraina. Bueno, eskarrik asko denei, agur. Ona, Marilu, ona, ze goxua hoi, Ea horren ainako egiten deun gaur, kostatuko zaigu, baino saiatuko gea. Arroz esnia ez gauza hona dan, Earra. Ni gaina guztai zeite, zeotia, ez duen ber masakote, pixkator... Ez, likirantxu pixka. Likirantxu bere puntuan, eta epeldu berri, ni horietako ganeok, Otzean gustatzen zait. Bero ez, baina epeldu berri da honian, guandikan hotza etzaionian sartu barroan jo, gauza, jarra. Zu ere etxen ze, nitezu arroz esnia, eta itetu zue... Bai, horre itzik. Neon eitzena gaina, bai arroz esnia. Ia izetxeko gozo gilia, bai orduan. Bai, beto egiteko. Beto egiteko, zer gauza egitetu zua, zer postre... Etxeko da nahi arroz esnia, natillak, flana, arrotzen da. Gaztatarta, pudine, hoxek. Dana etxen indako batezu orduan. Ze gauza, ona. Ez que hori arra, ni adibes...
Hobeto da azkenian, 3 gauza euki, holau, baina txenindako eta ondo inda, que no, 15 euki, eta gero gaina rotazio gutxi, eta gauza egon behar du freskua ona, eta txenindakua. Egite zuen bezala. Alba euniroin. Beti freskoa ondeila. Beitu, nire izeko, nik gozogilea eta gozogilintzan ikasi nuna, eta nire izeko eta guk arginen hona arrakastare bai. Gudak hau jendia, jutara igual arginen eta bakarri postre jan. Eta nire izeko keak utzi zigun da, linea esan hori. Arroz ez nia, hobeto da egunan bukaeran. Postre batei, bi esan, bukatu intzait, ez dana eukiber beti. Eta dana balin bakazu beti bihar emanin bihar, zarra. Ez alda, eta nire esaten nuen, hobeto da, gure dendane esatu batzutan, arratzaleko zazpitan iristean, eta ez aldakazu hogi hau, ez aldakazu kolazana, bakastatu inda. Hor, arrande irakutia bezala, koko txabila arratzaldeko sortitan. Alberri. Alberri, gesti hauten. Ni uste gozo dintzan da post, jatetxetan ebai hobeto da, azkenien orduan bukaeran, hau eta hau gastatu intzait. Bihar berri jadana. Eta gutxin, 2 kilitoin, itezu kiston perolua, eta azte guztiako arroz ez nia. Eta gero antzea, kiston azalagin. Gero lori. Bueno, martxen jarraituko dugu bebene. Ni hemen nahi naiz, arroz ez nia 2 buelta ematen. Eta, inbiardiak, lagundu iko zu gorringo hori ateatzen zuringotikan? Bale, jarri gorringo baten, eta besten zuringoa, eta gero zuringoa gordeko jo beste zehozetako, zera gero ingo duna hemen esan duen bezala, risoto baten antzea, ingo dugu bai gorringokin, eta bai gurinakin pixka krematu. Bale, pixka zuringo, pixka eroitzen bada, ez da konbenio hemen, utzi eta listo, earki. Bueno, eta aize, dana lana alda, jogin bat, bakitz, sokatiran artista izanakoa zehala. Bai, hori urte batzuk, 8 urte, Noarbekin. Noarbekin, Noarben egon da ditxonikan, egon nintzen historias abokados batian, eta erra da zerri txikintzako ze arrakasta mundu mailan, Ba, mote, ikustekoa. Ikustekoa da, ikustekoa junarea, sozialia junta zinba txapela, zinba gauza den, Handakau museo dek. Museua, bantxe zan dek museua. Ara jutana danak atzituk, Biluratuta, alaek. Eta 8 urte horietan, ze arrakasta nundik noa ebilizinean, ze gauza Orduan txizaban, puri-purin ginoan. Bai. Eta... Guain zemat urte gaitu gitzeiten hori? Ba, ondala 27 urte. Ondala 27 urte. Utsi nula, Utsi zendula. Bai. Vale. Hasi nintxoan, 88. 88 hasi ziren. 86-en, Ni 3 urten eskala. Azkeneko munduko txapelketa Holandan. Vale. Hani ginen, da horren utzi nien. Vale. Horren dedikaben txoan ja, ostelegi izan eta izinean. Danea ezin. Eta ze karri zenuten, zein izan da igual arrakasta hundinago, zein izan dira momentu politenak edo? Ba, momentu politena hoan, netze izan dek, ginen taldea eta ginela famili bat. Vale. Eta bai Noarbe herrike, gu hartu ginoan, baita ni aldustruko nauk. Vale. Eta herriko bezala, eta gero talden, ginoan famili bat. Taldetik aparte ginoan, famili bat. Eta hola itea benetako indarra, ez da? Exactamente. Zenbat sinadu eta sokatiran, zenbat tiratzen du soka? Generalmente, pixu bokoitzen, 8 laun egitiatzei. 8 laun. Oidek. Gio suplentek eta bestiak, eta gero sinaten antolatuta, ez da? Baina, hortzadek, kategorizadek, 560, 640 eta 680. Vale. Hori zede, 680 zedek, pixua danon artian? 8 arten, ameste pixu. Vale, oidek. Nik generalmente bitzen ditxoan, 560. Vale. Oa, baino, 8 kilo gutxi egin. Baina, peso pluma esan, no? Ligerotan, vale. Eta, zenbat jute zinaten adibidez, Holanda, txapelketa mundiala, zenbat kuadre, ze kuadrilla jute zinaten? Ba, jute ginoan, talde ginen danak, balima ginoan 20 laun, eta gero aparte, herriko jendea, ezaunek gukin apuntatzen zienak, eta, ondo, jende morrotxo jute ginoan, autobuska bat jute ginoan. Autobuska bat. Hortxo 30, 40 laun, bai. Ona. Eta, adibidez, momentu gorrak eta bazkak, olezio atletika, no etzekiet eskutan sufritzen zen dute, no hanketan, no zeltan, nuntzan... Gehen bat, ginen, giltxurran espadatik geno ezan. Bai, Baina bestela bola eskutan da aurreneko momentu, baina ja ondo. Kailo harritezkiken eta... Ja, ite guanean hemen pertsona, ja aurrea. Eta hor badaude moralitate desberdinak, ez da? Batzuk goman, bestiak lurrian, belarretan, ez dakit, zuek nun ibiltzen zinaten. Gu, generalmente lurren.
Lazkeun txapelketan. Eta gero goman, hemen inoan, getxon, mundiala inoan. Bai. Eta urte hartan baita prepatu ginoan gomako baita. Vale. Eta baita irazi ginoan txapelketa Vale. mundiala ban gaina. Zer Getxon inoan, eta... Eta horra adibidez, mundu mailan, zeintzu dituk kompetentzi direktuak? Zeintzu izan dituk, txekian zateak, holandarrak, o australiarrak, o poloniarrak, edo... Gutzat, gure garaien, gure kontrikandi hondinak joan, suizok. Suizuak, Suizok. Vale. Goeño lehena gotiken inglesak, Vale. Holandare oso gorra ban, baina gure zaik handinak joan suizok. Suizuak, Gero Republika Irlandako bai, Vale. bieke bai, oso zaik joan. Europakoak Europako- Europa mailan. Europatik kanpoa, Bai, urte batean, Indioko, Pakistanio, buruko torbanteo zaken, eta bai. eta noan torre gaitu gauek, Bai. Vale, Eta vale, vale. todo, zan. Ondo. Inok uste, gugu igual pentsatzen joan, o jende pentsatzen igual, Euskal Herri Madrid, baina Euskal Herri aparte oso afizio handia, oso handia. Vale. Bai. Eta adibidez, hori teknika hori munduko txapelketan erabiltzeana Euskaliko teknikan antzekoa da, o hor moldatu inbiar izatea, porque izatea, bai, kizu lurralde bakoitzak igual bere jolasteko Baina lege batzu zaudek, eta Vale. darantzat berdina. Danantza berdina, eta orduan bakoitza bere bakoitza lurraldean bere egola teknika jolastezun. zaten, Vale, ondo. Beste kirolikan, edo ze, beste afizio ikan maldakazu. Bizikletan. Bizikletan ebai, vale. Eta asko jarraitzen zubiltzen, errepiden, o mendian, o nuen izan zea. Gehien bat mendin. Leheno errepiden, da gehien bat mendin. Vale. Ez bateria jarri aldio zuen. Ez, hori pekatu da. Pegatu da, vale. Vale. Momentuz guan di pekatu. Vale. Eta eta nundik noa ibiltze zea. Hemen Donosti aldetikan ateatze zea, oso nun bizizea? Donostin bizizea? Ez, ni Tolosan bizina. Tolosan bizizea, Baina vale. han bizi lo itit. Lo. Geramente biziedeko herrin albizturren, Bai. batzakute izlako, eta zean, bitarriko txakurrena Vale. hartu, txakurri mendi bultain, o bizikletan, bultatzea bat, pretxuta jun, Vale, ona. Ondo, eta perretxikuta ze antxe bertan, o Naparro aldea juteiz, osoriaino, oso amorratu zea, bertan daunian bortian bertan ibili, Bertan. zure txokoak ezautzituzuna zapaldu, ez da? Oidek. Niri hori teit guztua, zeatik, nik adibidez, Basika nire etxeko pare bat, etxetik gertu, esatea kostalden, eta gero, a ber, bakizu esatezu, Naparrun ez dakizen bat atea da, o ez dakizen bat atea da zori alden, baino, ilusio eiteu zure bastarrortan arrabatze horrek, esatezu, eta zure 8 10 jitu hartu zure bastarrortan, etxea jun, da goxatu. Nire gustatzen, adibidez, bai, jun eta ginoa, eta zea, ondo pila, baina gero, zea, eta lausaku ginda noa, zea, geitxo. Hoi gehitxoek. Geitxo. Aso gehiago disfrutatzek, etxein guruko zen, eta launekin da afari arraiteko hoi, ondio harre batzuk duzkete, ingo aldego afari mokoa zen, horren gatzez, como kapitan general. Alaxe, eta nire guztez ez gaine hori teiat, kontrolatuta ikasi nahi izan. Juten hauk igual, broteo izio genian igual, aste hortan, ordu tardi, baino egunero. Eta hor din guzti izat, nola hasten dian, nun hasten dian, zer aurren atxibatu agatea, geho bestia, geho haber nola atatzen da ikasten, no? Ikasten da goxatzen. Ez junda, hartuta, hola. Ez da ikasten. Bueno, hemen txe ikusi gurine gota jotela, betu, nahiko likidutxo doa, baino, ingot, gio hemen adibili behar dana, arroz esniakin, hemen, testura, honian balin badao, ostutzean ian, se nos ba. Ez alda, ala. Eta orduan, hemen egon behar du nahiko likidutxu, gero hemen bere puntxua harrapatzeko. Vale? Hemen, bota dio, ja, lehen, gurina, guain, arrautzare bai, gango jo bikutu txiki bat hemen risoto antzea. Vale, eta ingo deuna dare bai, behitu, sartagi bajarriko dugu olioakin, ja batzu jare ikutu bat emango zio, eta prestatuko dugu barrunetzako. Haure hemen gaigea, txaka. Vale. Gozatzen egek. Vale. Hemen emango jatiri guain, behitu, txapela jaten dugu zio, gatza emango izu, goia eta gatzan puntua jarriko zu, vale? Vale. Hemen dakazu, eta nik hemen olioa jarriko jat, asantzako. Vale, txorrota bat, berdina, txak, ni uste nahiko. Bueno, itxura hona hartzen nahi dugu, ez da? Txokolate pixatatea zio, ez da? Ondo, oide, guen da, estatu, abezemuz da hon. Bueno, eizian da ere bai ibiltzen zea, ez da? Txoitxiki bat esan dit, Ze izan muta egiten dezu, gehiago gustatzen zaizu zatean aluma, o hilia, o zerren zaldia zea? Bitatik, baina gehiena
basaurretan ebitzen. Basorretan ibiltzea. Vale. Bueno, basaurde esatu harrapatu behar diala, soberan dazkaula, ez da? Bai, eta hemen di pixkata bala zitzen bau, ikusiko jo, a ber. Bai, gehiago dihoa, zuen nabarmentzen dezu gehiago dihoa. Bai, eta ze, haunditiak, esate gehiago nik entzun izan dut ez dakitala da, no? Basurde asko mestizu da diala. Bueno, hemen zailedek, zati hemen txarrik ez tega asko bitzen libre. Hor kanpealdo bitan da, igual. Baina nik hemen Gipuzkoan mintzat, egungoek basarrin bato beste, euskal txerri daukena libre. Ja, eta igesi ja, nada. Bat izantzen igual garai baten iesitako eta mestizua diala batzuk, ez da lai mutur fina, pixka potologo diala eta... Ez dakit, Gehiago jangoie da. Gehiago jangoie, ez da? Hori bai. Eta, bueno, eta nun ibiltzezea, hemen nikan, o nundikan ibiltzezea? Ez, gehien bat, Naparro alden da Araui alden. Vale, Naparro aldea jotezea. Eta hori nola egiten da, batidak egiten dira, ez da? Horiek. Nola, zenba kuadria jotezate horreare bai? Nola egiten dezu hori? Gu kuadrian gaitxe, berroi balaun. Berroi balaun, Eta berroi noitatik den, egotuk, 8-10 txakurzale. 8-10 txakurzale, oza, berroitikan, 10 dituk txakurrak jote ditukenak. Zenba txakurra emat dituzue bai? Bakoitzek 15... 15 txakurzale bakoitzak? Bai. Ostras. 15 txakur bai, igual. Osa, esaten nahi aizor... Baina, 10 bakoitzak 15? Bai. Osea, 100 da piku txakur, Bai. Ai, ama, eharratik gela bai. Ze arraza izatituko nea matituzuna gehienak? Gure generalmente zaudek, sauesok. Bai. Hoi ditu, Luxi eta Belarri handi bezala dituguenak, ez da, bale? Eta Podenkok baita. Eta Podenkoak bai. Bale. Jo, bazakeo baita, laikak ibitzituna. Bai. Edituk, jaskitakerako arraza berdintxoko zaituk. Bale, ze polita dian horiek, Eta adibidez, oidana, ordun, dijoaz, 10 pertsona, 100 zakurrekin. Ez da, oie, dijoaz, menditikan bultzatzen. Ite guk, lineak iztezkiu, eta gio... Lineak itxi, esplikatu, nola iztea, adibidez? Segun eskape egundak egin, alderriko linea, beste goiko linea, oza, bat egite gu, bai... Bale, oza, linea bat, L bat bezala egin edola, eta gero txakurrakin danak bultzatzen eraman area, ez da? Gio batzuk atazituk, iskin batetik egin, beste ez dena batean, iskin desberdin eta atazituk, adala, basaurrek, linea horta bieltzeko. Vale. Eta gero beste atzu baita jartzituk, atzen, zate askotan basaurre behake, atza egiten. Vale. Ona, orduan gero beste, 30 pertsona horiek, danak kolokatuta, basurrek atzatzen jun, eta harrapatzen juteko. Bueno, hemen ingo deuna da gauzatxo bat, ikusi zu hemen jarri deula, itxoingo deu pixkazoke, guain hau, krematu deu, baino karamelizatu inbehar du, eta karamelizatzeko utzi behar duna da, ostutzen pixkat, epel puntu horreaino izten. Eta bitartian utziko dugu hau pixak horritzen, batzuia gorrituko zaigu, asa botatzeko, hau txukun jarriko deu, harriko egingo deu, eta bela xegatoz, hau karamelizatzen. Bueno, behitu, zeu zai botatzen batzu trakeitu dago litotan, ai, garra, gauza ona. Bueno, inber deuna da, azukrea bota bertan, bagarrun razio bat atea, eta ingo deuna da hau erre, eta hoiek asan gainea bota. Eta inda, dakau hemen, gaurko saioa, eharra babarruna prestatu duguna, ze garrantzitsua dan, Jo eta jende gutxi bat eure bai etxen indako babarrunak, ez da? Demoa berdiketa. Demoa berdiketa. Baina, bueno, hortako dago, hemen, Gazteiz jatetxia, berta jun eta goxatzeko, ez da? Sakramentu darrakin, etxen indako bezalako bagarrunak. Hau gainetik, ez da? Bai. Arrain digorremene, bai. Vale, hoi bat, hoi bestia, hemen azukria bota zioterdin, eta hau, asko gustatzeit nola erretzen honekin. Earra da, hola. Eta Juan Mari, olako italdeko arroz nia tradizionala iteke betikua? Ni betikua. Betikua, vale. Horre pinta da arraza, baita. Indiu arroz ez netxo bat, hola, krema katalana ikutu egin, hola esango nian krema katalana bada. Baina ez tekala, dek arroz ez nia, gaina krematu behin deula. Hemen jarriko jo la berde pixkat, hemen ebai, vale, arroz ez niak, listo. Barrunak, hemen aurren jarri, listo. Eta,
ikutu bat eman bertxo. Piparrai beti Oi. olio berdina eta gatza potolua, ez da? Ona, vale. Olio berdina eta gatza potolua. Horrela, xe, azteko eta behin, eskerrik asko etortzegatik gan, Zeri. hore bat ikastia iretxe noletean babarrunak, eta bakizue, nahi zuenian, gazti jatetxea egun, eta goxatu babarrun jan, ehar batek. Agur lagunak. Jo. Agur.